Kaixo, larunbata apirilak 30 Jasaren nazioarteko eguna. Hmm. Gaurko egunez duela 30 urte, 1982ko apirilaren 30ean, Ipar Euskal Herriko lehen intsumisoa atxilotu zuten. Erik Lexardoi gazte orzaiztarrak uko egin zion derrigorrezko soldaduskara joateari eta jendarmeek atxilotu zuten. Bi egunen buruan, Patxa kolektiboak deitutako martxa antimilitaristan Jean-François Lefort Love eta Nicolas Padrones intsumisoak ere atxilotu zituzten. Kartzelan sartu zituzten 3 eta gose greba abiatu zuten. 22 egunez eutsi zioten grebari eta Ipar Euskal Herriko beste 5 gazteek publikoki adierazi zutenean beraiek ere intsumisio deklaratzen zirela, baraualdia utzi zuten. Argazkia.